Gaur Maialen Iriarten bisita jaso dugu. Etorri da, 3 urte hauetan Zumaian egin dugun lanaren jakitea edo interesa edo informazioa jasotzea. 3 urte hauetan lan asko egin dugu Zumaiko udaletikan, baina lehendabiziko bisita zentratu gea industriaekin lotura daukan enpresa printzipalean. Egin dugu GKN bisita, azken finean Zumaian herri industriala da, eta horri balorian ipini nahi izan dugu legaldi honetan, eta hurrengo legaldietan ere balorian eduki behar dugun gauza bat da. Horrez gain ezagutu ditugu azkenengo 3-4 urte hauetan egin ditugun hainbat proiektu. Emakumeen etxeakoa, konbentuan dauzkagun proiektuak, baita ere azaldu diegu etxebizitzakin, alokairuko etxebizitzakin daukagun proiektuak eta hainbat proiektu martxan ipini ditugunak. Proiektuak martxan daudenak eta oraindik garatu egin behar direnak, eta horregatik da hain inportantea instituzio ezberdinen arteko lankidetza. Horregatik da hain inportantea hurrengoko aldundian Maialen Iriarte egotea aldun nagusi bezala proiektuan dauzkagun martxan aurre egiteko eta atzera pausik ez egoteko. Iñaki Orzolaza eta bere lantaldearekin azken urteotan Zumaian aurrera egin dituzten plan estrategikoak aztertzen eta ikusten aritu izan gara gaur. Gure lehenengo geldialdia GKN automozio enpresan izan da. Beti urrats bat aurrera egin duen enpresa. Beti ikerketan urrats bat aurrera egin izan duen enpresa. Eta aldaketari beldurrik izan ez dion enpresa. Munduan 2,4 milioi kotxek dute Zumaian egindako tulipa bat. Hori ikusi eta Mojaxarren konbentuaren ingurukoak ezagutu ditugu. Mojaxarren konbentua Aldear Zaharrean eta herritik nolabait urrunduta bezala egon den konbentu bat izan da. Monja joan eta orain kultur topagune bat izango da aurrerantzean. Antzerkia, musika eskola, banda, txistulariak, abesbatzak guztiek tate bat izango dutena eta gainera bereiek kudeatuko dutena. Kudeaketa modu kolaboratibo batean, kogobernantza modu bat berriro ere Euskal Herria Bildiko udaletatik indarrean jartzen delarik. Eta emakumeen etxean beste geldialdi bat, eredua berbera eta gero eta gehiago emakumeek beraien lekutzat duten gune hori ikusi dugu. Zaintza hitz egiteko aukera izan dugu, nola zaindu bizitzan zehar edozein momentutan zaintza behar duen pertsona bat. Nola zaindu batez ere, gero eta adin handiagoa dugun herri honetan, gero eta adin handiagoa izango dugun pertsona horiek. Zaintza erdigunean jarri eta jendeak sentitu dezala bere etxean bizi dela eta egoera duinean bizi dela. Eta zaintzen duten pertsona horien duintasuna ere erdigunean jarriz. Zumaian etxebizitza proiektuak, Zumaian herri aurreratu bat izateko proiektuak eskura dituzte. Turismoaren inguruan ere, flitxaren inguruan eta naturaren inguruan egindako lana erdigunean jarri dute eta horrek guztiak Zumaiari ematen dio Euskal Herria Bilduk behin eta berriro gobernatzeko jartzen duen eredu horren nolabaiteko lekukotasuna.